basoaren deia. Idazlea, Arkaitz Kano. Musika, Jean-Louis Arbouz. Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesarekin. Zazpi egun dituzue baso hau bera botatzeko. Orduan da lehenago hasi, are lehenago bukatuko duzue. Nik ez dut zuaiz bat bera ere botatzeko asmo. Eta gutxiago gauez. Baso hau sorginduta dago. Ez duz sineskeriarik nahi. Melokeriak dira hoiek. Begiratu horri. Zuaitzen ostoak beti gorrituta daude. Eta badakizu zergatik? Zergatik? Zokormazo. Borroka odoltsu bat izan zelakoen. Hemen azpian gorpuak eta gorpuak daude lurpean. Hago isilik. Nahiko egin genian hiri lana eman da gizara jo horri. Begia galdu huenean buruaren zati bat ere galdu huen. Hobeuke eire tximaluze hoiek moztu. Partxearekin eta hile luzearekin etzakiatze ematen duan. Eta kentzak sombrailu gorri hori. Barregarria duketa. Tira, Iban, ustak. Egin egingo diago eta kitxo. Etzaio kasurik egin. Ez da pentsatu ere. Nik dakidana jakingo bau. Ez duke gauza bera pentsatuko. Ez dut gauez lan egiteko asmorik. Nazkatu nauk. Gauez lan egin nahi ezpaduk. Ez gauez eta ez egunez. Ez haugu behar. Alde mendik. Ja, butuko zaizue. Gozemaki, ez diagu zertan hau jasan. Ez, Iban, ni geratu egingo nahi. Badakik, Laura eta Bikiak lan hau behar dira. Ongi da, eukiko zi. Ez gero esan enianik abisa. Zeren zaiz zaudete, lanera denok! Oso urrun aldago. Ez iristear gaude. Hala uste dut behintzat bideak hauez egiten dudan lehen aldia da. Baina ze gertatzen zaizu? Ez alduzu hori ikusi. Ze ikusi behar nuen? Tximista bat besterik ez da izan? Ez hor, begiratu hor. Txorimalo bat da, neska. Ikusten alduzu hori. Benetakoa ematen du. Azekiratxa. Eta partxe bat ere badu. Ez alda txorimaloak soinean duen hori Bob Marleyren kamiseta. Txorimalo horregi bat da, rasta itxurakoa. Hau bai sustoa. Begira, sombrailu gorri hori ere. Ez alda polita, kendu egingo diot. Unai, mesedez, badugu aurreragoko lanik. Ongi da. Iristen ari gara, hori da etxea. Kakalardo etxola hori? Zu erotuta zaude gaua hor pasako dudala uste baduzu. Ez daukagu beste aukerarik, Maitea. Hemen ez da inor bizi. Guazen hemendik berandu egizan baino lehen. Zaude, pausoak entzuten dira barruan. Ireki! Alferri da, ez dute irekitzen. Honen autora itzultzea izango da. Bada zerbait oraindik esan ez dizudana. Zer? Pixka bat galduta gaudela uste dut. Pixka bat galduta? Azaldu hori. Nola da posible pixka bat galduta egotea? Edo galduta zaude, edo ez zaude, zer da zuretzat pixka bat galduta egotea? Ba hori, enagoela oso seguru autora nola bueltatu. Alua, kabre galanta zarazu. Nik bilatuko dut ba autoa, ez da intzaile izango. Ana, itxaron! Norazoa, zortik ez! Nagusi, etorri hau ikostera. Hain zaila aldarbola puta batzu bera botatzea. Begira, hau nagusi, begira enbor hori. Zer da hori? Ez dakit jauna, ebakiala, halako likido gorri bat atera zaio zuaitzari. Erretxina izango da. Erretxin gorria, jauna? Ta ni zer dakit. Galdera gutxiago eta segi lanean. Ez aldidazu ezer esan behar. Ezer esan? Nik zuri? Zer nahi duzu esatea? Ordu erdi daramazu isilik oinez. Bai, ordu erdi daramagu galduta, zure erruz. Baina, baldakizu norazoa zen. Nik ez daukat ideiarik ere. Eta zuk? Zuk balduzu ideia oberik, Barkatu, Ana. Nire errua izan da, baina... Zigarro bat nahi? Haze gaua. Entzuten duzu? Basoak hitz egingo balu bezala da. Bai, seko galduta zaudete. Serioari naiz. Begira zuaitz hoien adarrei. Dantzan ari balira bezala da, denak elkarrekin.
Bai, tango bat, zea. Benetan, zelai hauetan borroka odoltsu bat izan omen zen aspaldi. Ze borroka odoltsu. Bai, hildako pila bat lurperatu zituzten inguru hauetan. Zuaitzoiek haien gorpuetatik elikatuko ziren. Azken finean ez da harritzekoa zuaitzek giza itxura izatea. Tira, utzi tentelkeriak eta segit ezagun oinez. Bestelako kondairak ere entzun ditut baso honi buruz. Adibidez? Adibidez, urtero 3-4 pertsona desagertzen direla. Eta ez dutela sekula gehiago haien arrastorik topatzen. Jakina, ezaguna egiten zait istorio hori. Zuaitzak giza eragize bikatzen dira. Eta basoak urtero herriko neska gazte bat eskatzen du, ezta? Ana, nik genituzke gauza hauek gainarin hartuko. Gaua hemen pasa beharko dugu. Hemen? Bai, zuaitz horrek babesa emango digu. Blai eginda nago. Ikusi duzu zuaitz honen azala? Zeba. Labanaz egindako inskripzio bat dago, begira. Unai eta Ana, bihotxo batekin lotuta, kasualitatea. Agian egia izango da baso hau zorginduta dagoela. Bezarkan azazu mozolo. Bai, laztana. Hementxe geratuko nintzateke betirako, goxo. Begira zuaitz horri, nagusi. Ze gertatzen zaio zuaitz horri? Ez alduzu ikusten. Adarroiek enborreko koska hori emakumezko bat ematen du. Bai, menina batzea. Lanik ez egiteagatik edozer gauza zuek. Sartu motozerra horre. Pena ere ematen du. Atertu du behintzat. Non sartu ote da hau? Unai? Unai, non zaude? Bale, lortu duzu. Akojonatu nauzu. Orain utzi dozu eskutaketan jolasteari. Unai? Unai, azerratu egingo naiz. Unai? Zu altzara. Unai? Non zaude, Unai? Hor konpon ba. Hor geratzen zara, bano autoran, zaitu, bano ala! Joaten hasi naiz, Hor konpon! Unai! Unai! Non zaude, Unai, mesedez! Ara! Azkenean! Txorimalo partxedun hori? Bide honetatik etorri ginen. Orain bai, gertu nagoela uste dut. Bufa, hau nekea. Hementxe etzango naiz, txorimaloaren ondoan. Barkatu txorimalo jauna, baina jaka kenduko dizudala uste dut. Jainko arre, ez da txorimalo bat! Hildako bat da! Pasako da. Berehala pasako da. Autoak hemen inguruan egon behar du. Ez, baina kakazarra logeratu naiz. Baina zerra jo. Zin naiz mugitu. Nola liteke? Nire hankak eta besoak. Ez,
Jauna! Ze gertatzen da orain? Gaur goizean bota dugun zuhaitzetako bat, auto baten gainera erori da. Orantxe aurkitu dugu. Auto baten gainean, baina noren autoa gero? Ez dakigu, jauna, baina okerrena ez da hori. Norbait zegoen auto barruan. Nola? Jainkoaren, 20 urter ez dituta. Poliziari abisu eman beharko diogu. Hau arkitu dugu bere patrikan. Kartera da, Tori. Unai Larrinaga. Gizajoa. Gau autoan pasatzea erabakiko zuen. Begira zer daukan eskuetan. Argazki bat. Neska batekin dago. Nor ote da? Bere neska laguna? Ezaguna egiten zain neska horren aurpegia. Niri ere bai. Erotuta nagoela esango duzu, baina bota dugun zuhaitz horren antza duela esango nuke. Behar bada, gehiegi estutu zaituztet. Oporregun batzuk eta psikiatra on bat behar dituzu ezuek. Zuzendaria, Olatz Beobide. Aktoreak, mutila, Xabier Altiza. Neska, Maider Huetz. Nagusia, Jose Felipe Auzmendi. Langile bat, Deio Artetxe. Langile bi, Mikel Laskurain. Lehen grabaketa etxearen ekoizpena.